sei presoi, gu pairatu dugu bai estatu espainola, bai estatu frantsesak, euskal preso politikoen kontra erabiltzen duen politika penitentziarioa. Argiki ikusten zen Josu Etxebarriaren egoera oso larria zela, goze gerreban, bakarrik eskatzeagatik bere eskubidea, hil dagoela ez zuten askatu nahi. Argi eta garbi ikusten genuen erabaki politiko bat zegoela horren menpean, eta horrezagatik erabaki genuen ekimen hau burutzea kateatu ginen Espainiar gobernuaren delegaritza, eta printzipioz atxilotu dituzten bakarrik eskatzearren preso horren eskubidea, hau da, kalean egotearena. Zentzorretan ere, aprobetxatu nahi dugu salatzeko, oraindik ere, gelditzen direna dozena bat, baino preso gehiago egoera berean, kalean egon behar zienak, eta delako politika penitentziario dela medio, oraindik ere mantetzen dituzte bahituta Espainiar zein frantses kartzeletan. Printzipioz ematen du falta epaiketa izango dela. Horrek zer esan nahi du? Printzipioz ez dela delitua, orduan zigorra teorian izan daiteke izuna edo antzeko zerbait. Hala ere argiki salatu nahi dugu epaiketa hau politikoa dela argi eta garbi, ez dugu ulertzen zergatik gu egin behar dugun horrelako zerbait, noiz preso hori kalean egon beharko luke. Orduan, printzipioz ulertzen dugu, epaiketa berez, bertan bera gelditu egin beharko zena, ez daukala inolako zentzurik gu epaitzea, epaitua izan beharko litzateke estatu espainola edo estatu frantsesa mantentzen duelako hiltzen duen politika penitentziaria.